Bueno, behin genuen bere berzio bat eta saiatuko nahi zuen egiten. Eskelot amateit baino, nik esango nuke berez dela crack bat, osea, crack totala. Nik aukeratu eten kutxuna da nire musikari kutxun bat, Mursego. Sortu izkit emozio ezberdinak, gauza berrila, dantzaiteko gogoa, bestetan negarguria, poza, bai etxean entzutetenean, sukaldean, kotxean, edo bai kontzertu batean entzutetenean. Kontzertu bakoitzean pentsatzet, ke suerte, hemen eateagatik.